Bueno, ikusiko zenuten bezala, bideo hau 3. popurria da. Nik uste esan dezaketela kanaleko klasiko txiki baten bihurtu dala. Ja 3 bideo estilo berdintxukok, bai. Aurreko bik ikusi ez balin badituzue, behien uzten dizkizuen loturak. Eta bideo estilo hau ezagutzen ez balin badezue, azken finen da, neri buruzko 5 gauza kontatzea. Gustatzen zaiten zerbait, ulertzen ez deten zerbait, urduri jartzen hauen zerbait, amorrazio ematen diten zerbait, eta bitxikeri bat. Pila bat gustatzen zait Bermeon tximista nola esaten duten. Unibertsitate garaian, Bermeoko bilagunekin konpartitu nun pixua denboraldi baten, kaixo bihotza, kaixo edit. Eta guatzen naiz, aurreneko aldizentzunienen nola esaten zuten tximista Bermeon, pila bat gustatu zitzaitela. Enuna oskerakin hankasartu nahi, bermiotarrak ez asarretzeko, torregatik atzo editei eskatu nion audio bat bialtzeko. Bermion tximistari justurize, esaten datxo. Justurize. Entzunun aurreneko alditikan, iruditu zitzaiten tximista bat irudikatzen duen hitza dela. Tximista bat, zas, erortzen da. Adi baldin bazaude ikusiko duzu, baina bestela, ez. Eta uste berdina gertatzen dela hitz honekin. Adi baldin bazaude harrapatuko duzu, baina bestela, zaz, badijoa, justurize. Urduri jartzen hau eskuzindako pankarta edo karteletan data, eguna ez zehazteak. Hau da, gaur 7 manifestazioa bulebarretik. Noiz da gaur? Gaur da gaur, edo atzo zan gaur. Imaginatu nik aste arte osoa etxen pasatze detela. Eta asteazkenen etxetik ateratzen naizenen, ikusten dut kartel bat jartzen duna, gaur manifestazioa. Nola dakit nik manifestazioi gaur asteazkena dela eta ez gaur atzo asteartea? Pankarta eta kartelgilei eskatuko nieke, mesedez, gaur horren ondon, pixka bat txikiago nahi balin badezue zehazteko ze egunetaz aigean, ez? Gaur, ostirala 23, gaur, astelena 7. Eta jazta. Nik hemen botatzen dut eskakizuna, batematek hartze balin baduta kasu egiten balin badit, oso ondo. Ez dut ulertzen jendeak zergatik erosten duen Gabonetako loteria. Urte guztin zehar erosten duenak ere ez dut oso ondo ulertzen, baina eske Gabonetakoa esagerazioa da. Mundu guztiak erosteu. Barru-baino sartutako ohitura bada, eta egia da inguruko denek eroste balin badute, bazkenen zuk ere erosten bukatzen dezula. Denok dakigu tokatzea oso zaila dela. Loteriakin segurua dan gauza bakarra da, zuk emandako diru horren parte bat behintzat estatuaren poltsikora jungo dala. Eta estatua esaten detenen ez naiz ontazain, oski, ontazain naiz. Bazen nahi dezu esatea, baina nahi behintzat horrek ez dit ilusio berezia egiten. Baina, esan bezala, badakit oso barruaino sartutako ohitura badala, eta ohitura horiek kolpetik kentzea zaila izaten dela. Horregatikan interesgarrik iruditzen zaizkit tripontzia bezalako ekimenak. Zozketa baten parte hartzeko ohitura mantendu nahi balin badezue, bale, perfecto. Baina galdetu zuen buruai, aber hor uzten dezuten dirua zeinen gana jutea nahi dezuen. Estatuaren poltsikotara, edo erabakitzeko eskubidea eta euskararen aldeko ekimenetara. Eta ez balin badakizue tripontzia zer dan edo informazio gehiago nahi balin badezue, hemen behien uzten dizuet webgunerako lotura. Amorrazio handia emateit, hitzaldi baten, edo manifa baten bukaerako ekitaldin, edo bertso bazkari baten, abesten edo hizketan nahi dan pertsona jaten ditu beharren, ondokoakin txutxumutxuka hasten dan jendeak. Aizue, errespetu pixkat. Ez bazaizu gustatzen bertsolaria nola idan, altxa amaitik eta segi beste noa bat lasai. Eta bale, egia da, igual manifa bukaeran esaten nahi dian hoi, 10.000 aldiz entzun dezula eta buruz dakizula, eta mikrofonon hizketan nahi danak ordu erdi da makila. Bueno, ez imalin badezu aguantatu, segi lasai manifa ondorengo pote hartzea. Ez da ze pasatzen, baina bertan gehatzea erabakitze balin badezu, isilik eta entzun. Eta bukatzeko bitxikeri bat, belarrik moitzen dakit. Bueno, komila tarten, bale, ze ez dakit oso nola deitu habilidade honi. Eta dakit txorrada galanta dela eta ez dula ezertako balio, baina zuek badakizu egiten? Eta hoxe da dena gaurkoz, belarrikin praktikatzen uste zaituztet. Eskerrik asko bideo ikusteagatik eta hurrengora arte. Aio!